Abenduak 16 Markinako finalian egongo zea, gustoa, ez? Bai, gustora, gaur basakigun gogorra zakaula, eta finalian ondio gogorro ez, baina antzeko Antxonda Mikel da Ibai eta Ion bezalako pareja gogorra eukiko finalian. Gaurkoan, beltzez, laugarren sailkatuta, gazte mailan gorriz zeudenak irabazi dute, hau da, bigarren sailkatuak, zuek esustia eman dezute? Bueno, esusti ez dakit, favorito klarua gorriz hasian, ez, Antxonda Mikel, baina gu basakin gure aukerak zakaula, eta aukera dozen bitxartian burrukau dugu eta azkenien garaipena guretzat junda. Markinan, ez zazte etxian izango gaur bezala, baina jendia de ongoa ikusten. Bai, nik egiz esan da jende asko espero dut. Eta aparte Markinan jokatzea frontoie ondenetakoa eta beti jute zera gustora Markinan jokatzea, así que etxian bezalez, baina espero dut mutrikutik jende asko jutia eta apoio eukitzea entzate, herritxarren aldetik. Eta deialdi luzatzezu egun guztiko ekintzetan parte hartzeko? Bai, egun guztiko funtzio bat izango da azkenian, eta pentsatete gustora ibiliko jala egun guztian jutianak bai, da animatzeizu eta jutia. Bigarren finala dia eta temporada amaitzeko modurik ezin jobena. Bai. Joan zen urtean ere temporadi holaxe amaitzu genuen, bakarrik beko kategorixian irabazi genuen nik eta gaur Mikelek joko dudanak, eta urten goixan tokau zagu jokatzia eta oso posik ez, final hortan dutiaren.